helburuak jartzen dizkiozuna zeure buruari, helburuak betetzeko edo abentura bizitzen zatoz. Leku batera etorri eta aia zertatzen da. Helburuak asko jota egunean egunekoak, Gaur hau. Epe luze ertainera ez, epe motzera. Bai, bueno, ni luzera zatoz eta zein da helburua. Gozatzea, ondo pasatzea, lagunekin egotea, diru pizka bat dele, bai, bueno, beti. Denetik. Hori delako, nora zatoz, mi luzera, zer egitera? Lehiatu, diru irabazi, dirutza daukagu hemen. Baina etorri, eh? Bagaldetu behar diegu, lehiakidei, datozela! Ia zelbururekin batazen duera! Jon Asier, Itziarre Tander, Ainiz eta Lehen gaur gurekin egoteko gogoze, bai? Jon Asier, zengo dut? Ondo. Elburuak aldatzen joango dira, lehenengo egunetik, amairu garren egunera. Amairu, saio. Amairu asko da, eh? Jon Asier. Bueno, zein da helburua orain? Botea. Bai, ja behin egon da sakutxu, eh? Ia da, amairua zorte txarrarekin ere lotzen dela. Zuek orain arte zorte on asko ere izan duzu, eh? Gehiegi. Bai. Aurreko saioan esaterako, gehiegi esan du Asierrek. Gehiegi ez baino. Gehiegi ez da existitzen, ez da? Hala, sortie, sortie hori dabe, bai? Bueno, fizika ikasleak, Jon eta Asier. Asier, ez dakosun bakerorik? Armairuan? Euki bai, jantzi gutxi. Ah, orduan Jonek ez? Ondo, esan duztileko, nestako bakerorik. Zelan nestako bakerorik? Ez. Botia gineo, zibiakot. Hori da, hori da. Bago, eh? Ondo? Bakeroak erosteko. Ondo? Zer da, txandala. Bai, bai. Bai, edo, bestelako frakabatzuk. Bizi aldabe, bai, eh? Bai. Jon Asier, ongi etorri. Regasko. Itziarre Tander, gure arantztarrak, gure perretxiko zaleak. Bueno, zaleak, bai. Jan zalek. Bai, jan zaleak. Aurrekoan, ba, gertu gili ginen, eh? Zakuak hies egin zion arren, zazpigarren saioa zuentzat, 650 € pilatu da. Eta aritu gara, helburuekin gora eta bera, furgoneta, itziarrantza, furgoneta erosita daukazu dena den. Bai. Falta da? Igual, tailerra ordaintzea, tailerra torreko da maiz. Ados, ja. Hortarako dirutxo bat beti gordeta izatea ondo dago. Bai. Ander, helburua Japonia da. Alternatibak pentsatzen hasi gara, bada ez bada. Ez, ez dago, ez, ez dago. Japonia edo Japonia? Ez dago besterik? Bueno, Koreara joango nintzeke, bino antzeko parezio da, parezio, ja. Koreara iparrego, utzik, ez zehata utziko iparraldera, vale. Jatik. Horren ez dago berari, ego edo ego. Iparraldera joaten komeria behintzat. Animo, eta sorte hon gaur bikote. Karkasko. Neska, kongitarri zen moduz. Ondo. Aini ez, Helene, unibertsitateko lagunek? Bai. Bai, zer ikasten egin ze? Arkitektura. Arkitektura ikasten, zen akarren mailan? Bigarren aia. Zer moduz due? Bueno, ordoie. Ondo, gogorra? Bai, bueno, baina... Gogortxo bai, palitxe bai, ez da? Bai, bueno, hori izaten da. Aini zen ondiz atoz? Bilbotik. Bilbotarra zu, Helene zu? Behasein darra. Bueno, eta unibertsitatean zer, zuen arteko zer, alkarrikusi eta ja lagun egin betiko edo? Zekulako konexioa. Ba, bueno, bai, aziatik. Bai, lehenengo egunen ezautu ginen eta geroztik ja. Eta handik miluzera eta bizitzako lagun eta horrega bizetanak. Mendira joate afizio, hain nize, saskibaloira, jorazten zen duen lehen. Bai, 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 bueno, bai, azpalditzen lan da. Alturi balako? Bai, bai, bueno, ezan... Ezan notetan gero, partidetan, baina, bueno. Bai, alturi bai. Hori da balekoa. Marrazketa guztoko batek eta bestiek, arkitektura erako lehenu beharko, ez da? Bai, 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 egunero ja marrazten... Marrazketa teknikoa eta... Osa, ondo, kirol zale bebaizu, lehenu? Bai, baina azken aldin ja denboa gutxekin eta... Arkitektura besterik. Arkitektura eta minuzte besterik ez dago. Neska kongietarri zorte hon. Bai. Eta merezik du, etartetxo bat hartu eta minutzetik pasatzeak. Beste, beste, zakua irabaziko bat zen dute. Erne, gaur, jokoan, 61.400 eta 65 €. Eta gure eratartzeko beste tarte bat hartuta. Antzinako Andra Maria ikastetxeko laguna gurdunetik. Batxillar bat. Ondo. Zinateke, zupentia etxien zauzela. Bai? Lasai, lasai. Guztan entzai? Zeltan eu, lagunekara. Ados? Joango zinake, miluzera. 61.000 € ikusten zu etxien daien zu. Guazen? Bai, ez da. Etxeteko nanai, guazen? Nola ez, ba. Nola ez, ba. Hori da, etorri. Bueno, ba, gonbiatute danok. Jon Asier, hori hori zeuek daukazu, eh? Torre zinatzen zuek, eh? Lehiakide betera noa, kamairi gorren zaioa, eta ja nahi zuia puntu ebildu, ez da? Bai. Ba, arrastaz arrastaziko gara. Eta, hiru kontzeptu eskotatu ditugu betiko moduen, eta zuek asmatu beharko. Lehenengo arrastoa, arrasto batena duzue lerro hau. Bustana. Itzi Arrander. Zuzena, lerro zuzena. Aini zelene. Area. Argitzeko tresna aparta da. Ionekin. Kandelia. Itzi Arrander. Linterna. Aini zelene. Eguzkia.
Bale, metaforiko goda, eh? Askotan bizpairu elkartzen dira. Lagunak. Itzi Arrander. Intelektuala. Aini zelene. Oroitzapena. Matematika liburuetan ere bizi da. Ebazpena. Itzi Arrander. Hori gala gerturatzen? Bai, ez da txarra, eh? Hasi errantzuna. Keta ez. Ken, marra. Aini zelene. Berdin keinua. Hau oso na, eh? Ez da templua, baina etxemplua, bai. Ia hor da. Adibidea. Etxemplua, bai. Etxemplua emanez. Jonetan, Asier. Lura bai puntu zuentzat. Ondo, Itzi Arrander, zeuen txanda. Esatezu, adibidez, adibidez. Adibidez, adibidez. Bai, asko nara izango hori. Ondo, adibidez. Adibidez. Itzi Arrander. Zuentzako. Arrastoa, lehenengoa, bigarren taulan. Nahiko iluna dela esan daiteke. Zuloa. Hain izelene. Itzala. Jon, Asier. Gaua. Barrenak askatzeko, balio du. Bai? Aserrea. Kafea. Barrenak askatzeko, zona? Jon, Asier. Oiua. Umetako marrazkietan presentzia du. Joango gara zehazten, baina oso nada. Bai, bai, hau denok. Bai, tanok itxin genduen. Zertxo bai, bikote? Odeia. Odeia? Aini zelene. Zerua. Jon, Asier. Zerrimorroa. Itzi Arrander, Titanic itxasontziak lau zeuzkan. Bai? Zertxo bai digote? Tximenea. Tximenea. Tximenea, oso no. Tximenea, oso no. Gusto goita barbuntu, bai. Etxetxo bat, tximenea. Hain izelene, irugarren taula eta puntutxuek seguru gustora hartuko dituzu dela, ez da? Oso ondo, ba, lehenengo arrastoa. Edo non zaudela egin daiteke? Dantza. Jon, Asier. Lo. Itzi Arrander. Irri. Ze bai, kor, zenok ere, ondo. Mendira joaten da maiz. Korrika. Ibili. Itzi Arrander. Oi hartzuna. Askotan ez da itzordua errespetatzen. Zabalgabiltz, eh? Itzordu bat ere bada orduan. Erantzun bat? Paso. Jon, Asier. Egun sentia. Itzi Arrander. Bai? Bazkaria. Gertu? Eskolan ezagutu genuen elkar. Aurrekoarekin ere lotu. Amaiketakoa. Amaiketakoa. Bai, zondo. Iuro gita marpuntu amaiketakorako. Bo, hain izelene. Markada joak oso parekatuta. Jon, Asier, amaiketakorako. Imitzio batzuk. Oso honak, hartu balekua Itzi Arrander zuek bestaldean. Lemiziko irukoaren milagoaz, eh? Denbora. Lupa, bilatu... Animalia, hartza, katua, tigria... Gorila, aspaldikoa... Mamuta, dinosaurioa... Bai, eta? Dinosaurioa, arrastoak, oinartzak... Zer da, bera? Ez urdura. Zer da, bera? Ikerlaria. Arkeologua. Bai, ondo, bigarrena? Jantzi bat, kapa, bata, mantala... Dutxarako? Ez. Trajea, soñekoa, hotza berokia, petua, jertxia, txaketa, polarra, betaurrekoak, okulista, tripa. Jak? Telebistako programa bat, konkurso bat. Ez. Medikua. Ez. Tripatik aterize. Bai. Zakua.
Ah! Atu leku mesedez. Tako magikoa. Doraemon eta Doraemon eta nagoita ziren. Ah! Bai, bai. Hobeko inaltzan. Bai, ta kekopteroa, falta izan zaigu. Asier, eurize gabardinerako? Euria? Otza. Otza, edo. Bueno, bat, hogeina puntu, venga, zuek. Paker hori gezago, zeta. Gabardina pizago, zeus. A ver, aitorpen bat. Oso ondo geratuta txandala zon. Ah? Aitorpen bat, niri... Bai, niri guztan da txandalun. Ba, ahibo, eta orain. Txandal oso polita, hobe, gainera. Itzi, Arander, aztu lekuan, mesedez? Itxo zizepe, bai. Baita ere, beneti dago. Ah, hain izelen ez taldean, oazen puntu bila, eh? Debora! Eta gasi? Lupa. Borobila. Borobila. Zuloa. Bai. Mendian. Ah, koba zuloa. Ez, lotu bestearekin. Zuloa. Ta? Volkana. Ez, ze ari da? Marra, beltza. Zulo beltza. Bai. Ribas. Picante. Ah, así. Rindilla. Piperra. Piperra, ondo. Hirugarrena. Aingerua da, deabrua. Aingerua ez. Deabrua bai, bestea? Jesús. Ez. Jainkoa. Jainkoa hori bai. Bai, pasando. Pasando. Ander, zezor zue, zulo bat, boltza, erakarri, zulu erakartzeko dut. Bueno, baina arropari hortarako aproposak erri du. Ez dakitana, nola banatu dituzuen, deabrua jainkoa norri izan, badu zer ikusirik, berezko zuen izan erdekin? Ez dizun gaur aldatu dut nahita, berezko aldatzeko. Ah, bueno. Erronkak jartzeko dure buruari. Naizu erakarri, puntu danak. Guazen, guazen. Venga, iruro gaina, zeba marka bainora, upazuek. Hain izelen ez zuen artean, nor da jainkoa nor deabrua? Ba, antzeko parezik. Ba, biak eroso txintxoa, zalatari gabe. Artu lekua, mesedez, Jon, Asier bestaldean. Puntua behar dituzte, oinatiz izurkilean bereziki, beraz. Erne, demora. Pentsatu. Eta hasi, bai. Telebista. Telebista. Ordenaria. Liburua. Ibuka. Baja. Kutxa, altxorraren kutxa. Altxorraren? Altxorraren mapia. Bai. Silloia. Jakuzi bat. Boa, zora gari. Futbol pasia. Entrenatzaia eta futboleko jokalarixa. Boa, pik. Ai, esando. Oso, ondo. Ale, ondo. Jakuzian oso, bai, Elena, eroso, eh? Baina. Arkitektura ikasteak hori ere maten du, ez da? Etxe bat ere egiko dut jakuzita guzti. Bai, ondo, mozan. Ondo, mozan, bueno. Bai, dertokan pondu dira, bitaldeak. Iruro gehiena puntu, hau pasudek. Ba, altxorraren mapa badaukogu guk miluzten eta jarraitu behar da zuzen finalera, no? Akuaren bila. Horretarako urrengo geltokia eroglifikoak. Jon, Asier, pare bat prest zuentzat. Lehenengoak dino, denpora. Munstroak erakutsi zizkion. Atzamarrak. Atza? Parrak. Bai. Hori bai. Bai. Gazta. Gekenduta azta. Alderantziz irakurrita atza. Eta aparrak, behien? Atzaparrak. Oso ondo? Bale? Asi errondo? Bai. Azmatzen da dinarin, ze sentitzen da? Horren ikabok egitea ez dagoela ezer segururik. Gurekin ez. Ondo ikasita daude, beraz. Segi lanean bat ez da. Bigarren eroglifikoa den, para. Gizon arkestitu guztuko. Itxe horiak. Sita horiak. Ez. Ta, ez. Si... Bai. Sita... Sitak. Bixitak. Osondo. Osondo. Taxi alderantziz. Sita eta bizitak. Ondo? Ondo! Zuek bizitak, minuten egindakoak, guztoko dituzu, eh? Segi da hortan. Egun puntu bikote, eh? Itziar eta Ander, zer? Gaurko bizita posteko eroglifiko batzuk asmatu adibidez. Bai? Bai. Lehenengoa, denpora. Arrebaren motorra... Matxuratu da. Oso, ondo. Ondo. Zuda eroglifikoetan, matx, ura, bueno, matx ikusten dugu, bat egiten dutenean maitaztunek sarean, matx, ura,
tu eta da, Durangoko azoka, osondo. Ondo lego, ke, Tinderren matxe egiteko eroglifiko bat asmatu egin barra dukazu. Proba, jarri. Ba, niretzat da proba, ona. Bueno. Eroglifiko espaz asmatzen, ez zait interesatzen. Probatu. Itzi, Errander, zuek bai, jarraituko dugu jokoan. Denpora. Umeark maiz jasotzen ditu? Urronkak. Oso ondo. Bander. Gaur bai, Lebron ikusten dugu, Lerik ezetz, eta Bron bai, Bron, kak, oso ondo? Erritari bat ere ez, eh? Gaur bai ez. Ay, oso ondo, Ander, behirazen mozik egun puntu. Gaur talde lana ez duzu aipatu, eh? Oso ondo. Jainiz eta Lene, zelan, eroglifikoen aurrien? Bueno, Marrazki eta tekniko askoz gatzago izango da, segurazki. Dori itzen zuia. Ikusi, oh, lana, ez da, Lene. Neskak, animo, lehenengo eroglifikoa denpora. Azte buruan egon naiz? Muxuan, astra, nomus. Zer ikusten da? Utrea. Ez, bestera batera. Txegia. Ez, bestera batera, putrea bestera batera, eta gero beste, bestia irudin zezen da. Muxut, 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 umiek. Muxut trukian. Ez, umiek, umien izkeran. Ume. Oh. Musua umen izkeran, askotan agertzen da pa. Pa. Pa hori, saian ikusten dugu. Utrea edo saia. Bai, bai, saia be, bai. Pa saian. Hau pasada, ja. Naiz, pasaia. Hau pasada, ja, eaurrengoa. Bigarrena, denpara. Nolakoa izango da? Etorkizuna. Oso, ondo. Bai, eh? Etorki, gui, guirik ez. Etorki, zu... Eta na, zodiaren ikurra, oso ondo? Lehenbiziko ez, baina bigarrena azkar, ondo! Helene eta Inize, berroak eta mar, puntu zuen zat! Eta zazpikitxo bat orain ilaskin, Davidek elarazi digu Twitterretik, beho bian ostia lasterketa, ospatu baitzen, eta jendea, iritsi da, arnazestuka elmugara, eta antxe afixea kartelau, eta kartelak dio, irakurri, eh? Argazkiek... Tramitazen ari dira, ez da gertaera batean parte hartu baduzu, email erabilgarri dagoenean, arabera, jakin araziko zaizu. Eta da, jendea, zer da, nire arnaz estu bat, aluzinazio bat, ze gertatzen ari da hemen. Ez idat irakurri, mediku bat. Barea jartzen zaizu, irakurtze dutxarekin, ez da? Beho bia donostia, emengo lasterketa, erraldoia. Ez edez, eh? Belarritik tira hau egin duenari, eta zuzen du. David, ezkerrik asko behaltzen gati. Opa, opa. Arazoak ditugu miluzen. Arazoak dauz. Konponduta. Konpondu diaz? Konponduta. Gure eskubide arazoak. Bai, babes legala daugagu miluzeko esku hemen denok abesteko. Eskerrak. Baina gaur aritu nahi dut bakarrik, zekontua aurrekoan lagun bat gerturatu zitzaidala ilaski, intza, gure ikusle gazetxoa, TikToken eta asko aritzen da, eta zentzidan antxon, egin dut TikTok bat miluzeko esku horrela kolografia zazteko. Orduan, nik egin gaudu hau, eta gero zuek etxean ondo ikasi gaudu, TikTok bat, 30 urterekin, TikTok bat egin gaudu. Honela dio. Miluzeko, baina grabatu ni, mesedez. A ber, klaro. Publiko bat ondo baina. Ikus nazatela ni, mesedez. Hau, egin bide repikatu. Hori da, honela dio, eh? Miluzeko esku atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondarea. Etxo! Etxo! Miluzeko esku atxeden... Eskubideak intzarenak di edo zuriek? Bionak. Intza, diru pila diraziko du. Orduen, hau, benga erronka. Bai. Hau, errepikatu behar da, eta bialdu TikTokera. Da, bidali, bidali, mesedez. Jon, hazi erraigo zuen. Ibe duzu, Baldarraga hortako, baldarrak. Bai, ni ez, jode, kusi duzu, ba. Zuek zin lanean eskua askatzen noski, hause lemizikoa, zuen esaldia. Kontatzea eta entzutea, ez da gauza bera, TikToken bezala, xe? Hau egin egin, marra. Lemiziko galdera, zenbat ipurtargi espezie daude. 1500, 2500, 2000 edo, 1000. 2000. Oso ondo. Ze politxek ipurtargizek. Buah, magikoa dira, eh? Bai. Eta aurrera. Entzun, nola jarraitzen du Zaramaren kantuak? Hori egin barik, hoi sentitu barik, hoi probatu barik, hoi bizitu barik. Probatu barik. Hoi probatu barik. Oso no. Eta denok ere, hori zer den. Erre. Pentsatu izan dugu, ez da? Bueno. Bueno, auskalo. Bueno. Amaiera irekia.
Zemat urte bete ditu 2023an, urten alegia, Berri Txarraken libre diskoak. 10, 15, 20, edo 25. Hogeita bost. Eskotxo. Regotea. Guiztu dut unen, eh? Hogei. Zer dino zu hogei? 2003ko diskoa. Bai, bai. Puf. Diskaza bata. Bai. Segi hortan. Latz. Eta aurrera. Gazteako ze esatari da argazkiko hau? Ainhoa Arroita Jauregi, Ainhoa Vitoria, Andrea Aramburu edo Leire Arrojeria. Leire Arrojeria. Ez da Leire? Bai? Andrea Aramburu. Ez da Andrea ere. Ainhoa Vitoria. Oh! Arroita, gazteago gure lankidea, bide batez. Eta... Tematuta dago, etorri nahi du Arroitak, baina ez ziote usten. Ezin da, zeusela kon lagune. Esan du, utziko dut gaztea, mil uzera etortzeko. Prez dago hori egiteko, eh? Betortiakola, beste esatariz jala zain, no, Vitoria, ez da, zeuran ridales, ia, igual, zaku hori ebazten dira. Ego, zerbait edo? Horregongo zan. Bai, ez da? Zantzillo bat. Zerbait, bai. Aurrera, Jon Asier! Zuk ezu eskutatzen zuran ridana. Nola, ba. Zerri da. Zerri da, alperrik, zerri da argazkikoa. Eibar, Portugalete, Gasteiz edo Barakaldo. Barakaldo. Bai, hor Park Center inguruan eta. Edo Max Center, markatu. Bai, da Megapark. Inzun nazti. Bai, eza, Megapark, Max Center. Jon Asier, askatu nahi duzue? Ez, ez. Bueno, ba. Txegi? Ze amarrakadatakoa da, The Monkees taldearen I'm a Believer abestia. Berroi tamar, irurogei, irurogei tamar, laurogei. Irurogei tamar. So her face, ez? Laun nahi. Laurogei. Bigarren errebotea, iniz Elena. Irurogei. Irurogei. Asan da? Zuzen. B. Askatu. Askatu nahi duzue? Bai. Kontatzea eta entzutea ez da gauza bera, alegia. Esaten dudanaren jabe, ulertu denaren ardurarik gabe. Zuzena da? Hau, panetan! Nik esan dut, gero ze ulertu duzuen. Oso, ondo, babanatu dugu lehenengo komodina. Zuentzat? Eta bigarren eskuaren atarian, itzi arrandarzen gana izango deskua. Eutxi, alba da. Bizitzako jarreraren inguruan. Zein da urtzen kantuan eskutatu dugun hitza? Bakarrik nago isildez lai, galdu gintuen trenaren zain. Bander, aestu, aestu. Galdu gintuen trenaren zain. Trenaren zain. Galdu gintuen trenaren zain. La noche lo quiere venir. Letra. Hau hit bat, eh? Osea. Bigarren galdera. Nola esaten da mozkorra, zestoan, elerrana, albarana, ene frakasa, tosa? Albaran bat. Albarana. Osen da. Bona, eh? Zagero sinatu. Zeta. Beste galdera bat? Non daude hiru gurutzetako labeak? Oiartzunen, Irunen, Trapagaranen, Karrantzan. Hori dire horko bidekuk. Oiartzungo Lezakako bidekuk. Oiartzun. Errobatea. Trapagaran. Errobatea. Irun. Osondo. A. Letrak. Itzi Arrander, beste galdera bat. Non dago hiru aur hartzaini agertutako Fatimako Ama Birjinaren basilika? Frantzian, Espainian, Italian, Portugalen. Hori, Fatima, Frantzian. Portugal. Oso, no. Eta ge?
Beste galdera bat, ze hitz ezkutatu dugu Txomin Artolaren kantuan. Goizeko euri artian. All right. Gabe. Nahi gabe pista bat emandu. Bai, goizeko euri artian. Aterperi gabe, zirari gabe, txapeli gabe, guardasolarik gabe. Guardasolarik. Guardasolarik gabe. Klasikoak ondo menpera duta. A ver, perfecto sin sai izan. A ver. Eta, Itziarander, oraindik ez, eh? Ea, beste bat. Nor da argazkiko artista? Picasso, Dalí, Chaplin, Kandinsky. Dalí. Oso ondo. Bigote, bigotea. Galanta bigotea. De, Daliren de. Bizitzako jarreraren inguruan gabiltz, beldurrak alde batera utzi eta man pausu bat aurrera. Coaching egiten gabiltz. Bai, Ander? Bai. Venga. Ez, bai, ez. Haze coaching hau. Bai. Ia, argiztatu dugu. Lastima. Eltxoek non dituzte dastamen papilak? Hankak, hegoak, burua, antenak. Antenak? Errebotea? Hankak. Osondo. Eta zuek? Kautxinea behar duzu edo? Askatzen, saiatuko zarete? Ozen ba? Zenbat gauza galdu hoi ditugu galtzearen beldurrez. Zuzena da? Bigarrena! Hainizeta helene, osondo, eh? Bigarren komodina. Bizkorri bili barra daota. Eta, akaso hirugarren ere, bai? Hau zuen hirugarren eskua, zuen esaldia. Erabaki ezinean dagoenarentzat. Zenbateko antzekotasuna dute gorilen eta gizakion DNA-ak? 1970, 1978, 1975, 1977. 1975. Ez? 1977. Ondo, hori orokorrean, gero batzuk gehiago ere, bai? Letra! Nola esaten da usain txarra elantxo ben? Zurundia, fundia, sundia edo pestia? Pestia. Hola, pestia hau. Elantxo ben? Zurundia! Guketxin bebai, gornean bebai, eh? Sundia. Sundia? Bai. Zundie. Zundie, esaten duzu. Zundie, esaten du. Erre, eta aurrera, minitzelene. Nola du izena negu gorriaken gora herria abestia dagoen diskoak? Gora herria, gora herria, gora herria, gora herria. Baina diskoaz ari gara. Diskoaren izena ustelkeria, gora herria, gure jarrera, edo ideia zabaldu. Ustelkeria. Gure jarrera. Bigarren errebotea. Gora herria. Bai, utxe zegoen, behira. Ah, berritxarroken librek, ogei bakoz, negu gorriekek ez dut galetzen. Geixiago bai. Ja, bolerun moduen dana da baino goi urte. Klasikoak, bilakatuta. Inizelene, aurrera ingo dugu noski. Zein da munduko bigarren mendirik altuena? Kantxenjunga, Kabi, Makalu edo Lhotse. Kabi. Osondo. Babai. Hene. Erabaki ezinean dagoenarentzat esaldi hau. Hirugarren komodina, lortu nahi duzu eia? Ez. Oraindik ez. Belarri handi, egoskor hori, gure herriko maskota zara. Ha, nola du izena trikitak eta aldearen herriko maskotak? Pili, Trini, Pitsi, Rosi... Trini. Gure herriko... Gure herriko maskota zara, Trini. Anabel Arraiza. Hori da. Bai. Abeslari. Abeslari. Trikitaken. Hain izelene, ari gara pixkanaka, segi ba. Zein euskal futbol taldek du galdugabeko partiden errekorra? Real Union, Barakaldo, Amurrio, Izarra...
Real Unión. Erroteren zain, Jon eta Xer. Barakaldo. Osondo. Bai. Askatzeko aukera ere, bai. Tilak. Segi. Zein da argazkiko narrastia, muskerra, tuatara, kameleoia edo gekoa? Erazo bat? Muskerra. Tuatara. Odo. Zer, zer, zolo gu eza? Jakintxua, besterik gara, ez da? Bai, bai. Azalpenare badaukagu, bueltaka da bilen ideia horri kasu egin, dio azalpenak. Bueltaka zuek orain dik, beraz, aurrera ingo dugu. Bai. Hau entzun nahi dut eta. Bai, ez da? Bai. Norena zen jatorriz, Aretha Franklinek gerora abestu zuen Respect kantua. Otis Redding, Otis Cook, Otis Warhol edo Otis Rhine. Otis Redding. Bai. Eta beste berri. Nero meke zaukat. Ka? Ka honekin, horrenik ez, eh? Erabaki ezinean dagoenaren zat. Aurrera, segi. Bederatzi garren erronda, eh? Non dago alderantziz eraikita dagoen etxe hau? Ia arkitektuak. Argentinan, Mexikon, Kolombian edo Uruguain? Uruguain. Ez dago Uruguain? Mexiko, Argentina. Argentinan? Bi garen errebotea? Mexiko. Mexiko. Kolombian dagoa? De? Punturik ez, eta... Azken erronda, lagunok. Ze koloretakoa da anana zaporeko zuguz gozokiaren paperezko bilgarria. Horia, berdea, laranja edo urdina. Anana zaporea, eh? Klasiko bat, hau. Horia. Hori banana, ez anana. Urdina. Hori bai. Hau nuen nahi izaten, nire iztik bai. Gero abinetan itxasitza. Zuguz bai, bai zuguz urdinez. Jona Xerra, zer dugu zuen? Buruan jarraitzen badu, arriskuak mereziko du. Zuzena da? Merezi izan du! Jona Xer! Komodin bat zuntat ere. Ba, osondo, osondo arrantzatut azken momentuan komodin hori. Jona Xer, marka gaiuetara guaz, komodin hori eta laren dogei puntu dituzue. Kitsi Arrander, laren da berrogei. Irulon da irurogei eta bi komodin hain nizak eta lehenet. Ba batzuk lasaiago, eta beste batzuk arriskatu egin berko dira gehiago. Jon Asier, zein da zuzena lehenengo errondara goaz, sukaldaritza teknikak dira. Trantxitu, ketu, marinatu, maneatu, melatu, umetu, galdarrastatu, esterilizatu, masteratu, pasteurizatu, garbaitu. Marinatu. Bai, bereziki aragi arrainekin egiten da, zaporea emateko. Itzi Arrander. Maceratu. Maceratu edo beratu, bai. Aini zelene. Ketu. Ke zaporea emateko? Pasteurizatu. Bakterioak suntxitzeko egiten da. Itzi Arrander. Melatu. Frutez ari garela, azukretan prestatu. Akatsik egin gabe, gaude oraindik erantzun zuzenak erantzuten, akatsarekin errondatik kanpo. Garbaitu. Hain izan lehen? Garbaitu. Damutu hitzaren sinonimoa da. Jon Asier. Galdarraztatu. Zondo, zerbait une labur batez, urri irakinetan sartzea da hori. Itzi Arrander. Maneatu. Komodina. Komodina. Urrezkoak asunetan. Bai. Esterilizatuta, marka gaioa ere. Eguna berroi damar puntu gehiago horrekin, ondo? Urrezko puntuak, Jon Asier. Komodin horri esker. Itzi Arrander,
Venga, ekingo diogu bigarren panel honi. Judoko giltzak dira. Seoi Nage, Tai Otoshi, Kataguruma, Shukui Nage, Morote Gari, Uki Goshi, Shiro Maguro, Osoto Gari, Makomanai, Ousi Gari, Manbiki Kazoku. No, ongi etorri minuzera. Olain pizu duenak telebista esango duen, nola? Presioa sentitu dut, eh? Zure begira da arekin. Ona, ona, oso ona. Pasa gaitu zema? Itzi Arrander. Tai Otoshi. Zan da askatute itziar? Otoshi, bi besoekin lurrera jaurtitzeko mugimendua. Haini zelenen. Kataguruma. Arerioa, sorbalden gainean jartzen da hemen. Seoi Nage. Eskuarekin lurrera jaurtitzea, bai. Shukui Nage. Shukui Nage. Hankatik heldu eta lurrera bota. Bai, hau da nabadak izu edo zoria da. Bai. Aini zelene. Bai. Judoko giltzak dira, galdetzen ari gara. Ba, komodina. Komodina erabiliko dugu. Giltza soma. Errondari kanpo ez geratzeko. Dari. Morote gari. Ouchi gari. Esan du? Bat biru, bat biru. Arerio hori hanka tartetik hanka sartzen zaio eta lurrera botatzen da. Igual da zain. Erantzun bat? Uki goxi. Ematen du manta bat, eh? Oso uki goxi dena. Hain izelene? Komodina. Komodina erabiltzeko momentua ere bai, oso ondo? Oso pagari! Egin da berro indar, buntu! Oso ondo! Komodineak oso ondo erabilita lehenengo da hirugarren taldie, ia begarrenarekin zer gertatzen den, azken errondaragoaz, hirugarren errondan, hain izelen ez elukeran zuten lehenak, irratsaio izenak dira. Umezurtzak, bi positif, goizak gaur, gu, oize derretoian, box, hiru erregeen maia, mezularia, bum, shakalaka, amarauna, buruz bera. Box. Hori da, lehen gaztean egiten zen saioa. Jonasier? Hiru erregeen maia. Kirola? Superfana nahi nionena. Itzi Arrander? Amarauna. Azte buruetako Euskadi Irratiko saioa. Hain izelene? Goizak gaur. Maite Artola gidatutako albistegi saioa. Maite Artola, maravillosa. Mezularia. Albisteak, solasa. Asko entzutu dut, mezularia. Itzi Arrander? Zakite. Buruz bera. Puntzaren abesti baten izena daba hori. Hain izelene? Buntzak alaka. Gaztean. Makala? Makala bila ja. Bum! Jonasier. Bi positif. Txurruk aurkatzen zuen saio hau. Hain izelene? Azkena, erantzun lasai. Nola? Lantoin nahiko guain edo? Erantzun nahi barruzu, eh? Baina lasai. Ba, gu. Gu. Lehen box. Eta orain gaztean gu, bai. Eta berroi da arruntu gehiago. Markagailuak 570 lehenengo markagailuan Oñati Zizurkilen, 440 puntu Arantzan, Bilbo Beasainen, 660. Eta zazpigarrenean iritsi da Itzi Arrander zuen azken saioa. Eira, Ander, Japoniara jo nahi genuen eta azkenean judoak bidali gaitu etxera, ezta? Bueno, ez faiatza gati joan gara etxera baita ere. Baita ere, bueno, haizu. Bola behituzkero. Itziar, gustora? Bai, plazer bat izan da hemen egoteaz, zuek denakin. Eskerrik asko. Ba, beste da imezte guk esateko, oso lehiakide honak, jatorrak, animo honean beti. Itziar, Ander, bezarkada handi bat eta maitasun asko gaz. Gure partetik bedaia. Oso fin gainera, kontuz, 650 euro irabazen dugu, eh? Bai, bai, bai. Urronetari bideirik igual ez du finantzatuko, baina zerbaitetarako, zer egingo dugu horrekin, Ander, dirutxo horrekin?
Pues gauza berdina, nire partetik ego jarriz. Ah, bueno. Bueno, asteburu pasa Fatimara, esate baterako. Eta eskatu zerbait. Elburua, asmoa, arantzan noizbait, aterpe inguruan topo egitea. Ados? Seguro elkartuko gara. Apo, bikote, mila esker! Apasai, elkartuko gara. Aldaketak, eh? Aldaketak, aspaldiko parte zemen miluzeko mai bueltan. Jon Asier, aldaketa gutxi zuen kasuan, aurre egin duguta, gaur erosoago. Bai, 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 lasaiago. Nobedadea, Ainiz Elene, aurre egin da, txalo gero, gara, zer, eh? Ozik, ezta? Bai, bai, bai. Arkitekturan ikasten baita, etxea oinarritik ere egiten hasi barra dagoela. Alaxe, ari gara, zoragarri, puntu gehiagorekin sailkatuta gainera, beraz, Jon Asier, erantzuten lehenak, zuek sokatiran. Prest, bibikoteak? Bai. Hartu lekua, guazen sokatirara. Denbora. Ze herri aldek egiten du muga Egeo itxasoarekin, Jonikoarekin eta Mediterraneoarekin? Egipto. Greziak, zein da Bidasoa dokumentalaren zuzendaria? Paso. Paso. Fermin Muguruza, zein da Biriken inguruan dagoen mintz bikoitza? Paso. Pleura. Zein pertsonaiarekin egintzen ezaguna, Matthew Perry Friends, telesailean? Paso. Chandler. Zein herrialdetan dut jatorria Deep Purple musika taldeak? Zatu batuak. Britania handia, ze aidetasun dute Xavier Reuskitzek eta Aner Peritzek? Aita semek. Zuzen. Zein da, mendiko ibaien ibilguetan eta uharretan behera jaistean datzan kirola? Trekina, no. Barrankismoa. Zein da, Donostiako antzokirik handiena? Maria Cristina. Kursal. Zein izkik adierazten du atzerako martxa kotxe automatikoetan? Erre izkiak, zuzen. Zer da Gorkarentzat bere arrebaren anaiaren arreba? Arreba. Bai. Zer rock musika talde eratu zuen Jimmy Pagek 70ko hamarkadan? Paso. Led Zeppelin. Zenbat zentimo daude 5 € eta erdian? Bai? Paso. Bostundu berroita mar, zein euskal irurutan jaio da Salma Solon gimnasta? Paso. Maitu da? Bai, pentsatzeko demora gehiagia hartu da. Ainiz Elene, hor utz batzuk egin eta iaso karina hori bilita nien. Bueno, zemo duz, neskak estrenu, eh? Biluzen? Bai, pozik. Pozik. Etorri eta aurrera egin. Urrego biluzen beste tartetxu eta ukiku batera egoteko. Hau pasuek. Bai, gote. Jon eta Asier, oinatik izurkin, ondo! Oso ondo! Aurrera egin, 13. saioa, eta berriz ere, zakuaren atarian gara. Eriotzaren atarian ere egon gara noiz bait. Bestelako kontua gaur, kontu baikorragoak, eta ze kopuruak, eh? Dirutza! Urduritzen hasia garata. Bueno, ez urduri gaude. Gaur, jokoan, 61.400 eta 65.000! Ai! Ai, Andra Maria, horrela esaten da. Antzinako Andra Maria ikastetxetik, gure orduñako lagunak. Apatuek! Jon Asier, zema diru, zakuen? Iru eta lau mila... Laurenta bortamar. Ondo, zenbaki denakonak zuen zat? Bai, gora beraz. Bai, hemen iritsita, momentu honetan iritsita, zenbaki denakonak zuen zat. Txekuen zat, zenbaki hona zein izango dan? Ba, maikako turrezko galdera aliketa ginen, eta aliketa azkarren osatzie, eta horrea jokoan, bueno, zer da bil, nire lagundanak. Bai, eza. Ni azkarrau, ni azteko... Afaria jokatu. Azteko irabazleak, ez zari dau? Zuk badak izu zari, zer? Materiala, miluzeko merchandisina, katiluak, taperrak, dena hona, eh? Super esklusiba, diseinu eskue, bueno, buh, zoratu. Katiluak, taperrak. Zoratu. Tereden da, bapatean, ez da? Jon Asier, zemat katilu 71.000 €. Basari geografia zaleta? Galderatxu, eh? Bueno. Banderako igual, baina... Bueno. Errekak. Jon Asier, luzeran, gaur galdetuko dugu. Luzeran, 3.000 km gorako ibaiak dira. Asko da. Denbora. San Besti. Ez edo bai. Indus. Danubio. Mississippi. Diamantina. Río Bravo.
Orinoco. Congo. Tigris. Volga. Limpopo. Egiaztatu egingo dugu, hamaikakoa. Kokatuta. Bi. Akats. Luzeran 3.000 kilometrotik gorako ibaiak dira. Epa! Segurako, ah! Epa! Epa! Uau! Zorari! Hau batzuek! Jonas Hierbikain, bi akats, bi aldatu, 500 €. Ei, mutilak zakurako bidean kokatuta. Jonas Hier, urrezko galdera dator. 20 segundoen barruan egin behar da, erantzun, baina zorte hon. Bi sakonenak dira, denbora. Ondo pentsatu, 500 € eskuratuta, 61.475 € irabazteko, aukera. 11etatik bi sakonenak dira, 10 segundo. Ez ezko bat. Bai, jarri. Bai, tigrez jartzea. Bai, jarri. Kongo. Jarri kongo gudur. Bai. Bai, jarri. Kongo. Bai. Afamegipo, ez dakit. Jonas Hier. 500 €. Luzeran 3.000 kilometrotik gorako, ibaiak dira galdetzen ibili gara, eta ikusten ari gara, pantailan, ezezkoan zenbat erantzun zuzen jarri dituzuen, baiezkoan bebai, orain urrezko galdera, den erantzuna ikusten ari gara, 61.475 €. Lehenengo pausua bete dugu. Bi erantzun hauek zuzenak izan beharko lirateke, horretarako. Bi sakonenen artean Kongo ibaia jarri dugu. Zuzena da. Kongo. Ez da munduko ibairik luzeena, ez jariotxuena, baina 220 metroko sakonera tartekin, sakonena da. Nire koina. Artu arnaza sakon. Jonas Hier. 61.475 €. Nork dio, hau ezin ezkoa dela. Hamaikakoak aukatu dugu, urrezko galderaren. Erdia egin dugu. Sakonenen artean, Mississippi ibaia aukeratu dugu. Ba, 61.000 € balio ditu erantzun honek. Jonas Hier, bikain alare, eh? Bai. Irabazita beto. Bai. Askozo beto. Askozo beto. Mississippi erantzun zuzena da. Hortxeago, eh? Segi lanean, eta iritsiko da. Abo, ikote! Ia banatzen dugun bizkain, Jonas Hier, txalaz